Egun hon nahi, pixka bat bageraren izenean, eta nire pixka ere auzuen izenean ere hitz egin nahiko nuke. Nereak aipatu duen bezala, urte osoan ari dira auzo hauen lanian, euskararen sustapenean lanian, eta euskararen egunaren arira, orain 15 auzo horietan, euskararen eguna ospatzeko egitarau bana, auzo bakoitzean egitarau bana antolatu dute. Egitarau horietan, transmisioa kontutan hartuta ere, nahiko nuke azpimarratu, haur, gazte, heldu eta adin guztietako jendeantzako egitarauak izango direla, denon gustoko egitarauak. Eta gero pixkat transmisioa kontutan hartuta, aipatu nahiko nuke pixkat bageratik bultzatu dugun egitasmoa, eta Euskaltzaleok plazara ateratzeko egitasmoa, eta horre bilduko ditugu hitz berriak eta hitz zaharrak. Hitz zaharrak, seguraski, erabiltzen ditugun hitz zahar batzuk berreskuratuko ditugu, gogoraraziko ditugu, eta bestetik alderantziz, askotan errekurtso falta dugulako hitz berriak ere sortzen ditugu maiz, eta horiek gero bildu egin nahi ditugu. Auzo batzuetan hori landuko da, eta iritsi zaigun lan interesgarri izan daitekela transmisio horretan gauza batzuk berreskuratzeko, eta aurrera begira ere tresnak izan ditzagun. Hanik azpimarratuta gora aipatu auzoetan egiten den lana, altxorra handia dagoelako, jende asko ari da lanean, batzorde horietan, eta beraiei esker, euskararen egunean ekimen mordoa izango dugu eta zer ospatu. Eta nireak esan duen bezala, gogoan izan, euskarak 325 egun ditula, orain gogoraraziko dugu euskararen nazioarteko eguna izango dela asteburu honetan eta abenduaren 3an, baina 325 egunetan zehar ere, lan handia egiten dute auzo hauek eta lan handia dago egiteko eta animatu guztiak egitarau guzti hauetan parte hartzen.